kantan proposamena jaso genunen, ilusio handi egin zigun, baina aldiberen hor kezka puntu bat ere bagenun, ez? Nolako kanta sortu nahi genuen, eta batez ere Neumakena izatiaz gain, ba, bueno, herri urratxena izatia eta herriana izatia, gaina esango nuke, berezia izan zala gehien bat edo are eta bereziagoa izan zala iaz hemen jotzeko egin alako, hemen txe justu Araba gunean, eta bueno, den egualdiak etzigulako utzi lau edo bost kantu jo genitun, eta ateain berri izan ginen, orduan bai gehatu zitzegun hor, arantzatxo bat, orduan esan zigutenean, ba, uixe, aber kanta ingo genuen, ja izan zan, ba, bai, noski kanta sortuko deula, eta hurrengo urtean etorriko gehela, eta hemen txe gaude, gutxi falta zaigu oholtza jotzeko, eta egia san gogotxu, esan deten arantza hori kendu, eta uste jendia goguak indaola, musika entzuteko, gu entzuteko, aber hor gaude kantuak ere zeharra izaten du nola zuzenean, ea jendiak abesten duen, eta bueno, ba oso pozik hemen herri urratxen ikastolen alde ba, iten dan lan guztian parte izateatik, eta aber lortzeuten bezkoitzeko ikastola ere pixkat eraikitzia, eta hoxe, disfrutatzeko gozitorregia eta ilusioakin. Aupalagunak, gaurkoan 2024ko herri urratsa da, eta niretzat herri urratsen parte hartzea da opari bat. Opari bat da Ipar Euskal Herriko ikastolen alde antzesten egotea, kantatzea, dantzatzea eta euskaltzale guztiekin batzea. Opari bat, aupa herri urrats. Euskaraz ikastea beti zein da, ba, holako batxeak jarrizkigute, zailtasun asko, eta iparralden hondikan zailago izan da, ez? Gainea, bueno, iparralden bizi izan dagoen aiz ere bai, taldekide bat iparralden bizi dare bai, badakigu oso ondo zehazkan ba, ze zailtasuna dituen aurrea egiteko, eta herri horratxen egotean osea, beharrezkoa iruditzen zait, euskal taldeak, eta herri horratxen gaina urten lehen urtean gertatzen zena eta gero, ba hemen honen bergenean, bestalde ez nebeltza datorren urtean ja utziko dugu, eta ba genuen nolako zor txiki bat ez dela herri urratxen azken aldizko nahi genula, eta bueno, gaur izango da, eta oso pozio daude, gura zehazka. Bueno, ba hemen gaude mugazero, leheniko maketa lehiaketa irabazi dugu, ez genuen espero olako, ez? Olako lehiaketa bat iraztea, eta gutxigo berrogei talde egon dira, eta bueno, ba, ez genuen inolako espektatibarik, baina jo, ba, izugarrizko sorpresa, eta hemen gaude. Eta ba, ikusten duzunez, ba, ezin dugu sinetxi, oso pozik gaude, eta dena ematera dut gara, hemen dutza, Nafarroa gunera, atope, pixka turduritxo gaude, ze... Pixka asko. Olako kontzertuak, ostras, ba, kristona dira, eta ba, ez, er? Egurra ematea!